gaur nator estresatua. Osea, eske, benetan. Nik uste hilabetero behin denok bakagula olako egun bat, bale? Esnatzen zea, gozaltzen zu, iten zu oia, o ez, judentza lanea, o ikastea, bueno, bakoitzak bere gozakitea, ez, bere mobidak. Hasten dira pare bat ordu, 3, 4, 5, eta geozta gehiago, eta kasu sentsazio, en plan, zertako altxena naiz ni gaur oietik. Ulertzen azute? Banei gertatu zait gaur, hoi. Olako gunetan nik dakat rutina bat. Zuei igual ez dizue funtzionatzen, minonei funtzionatzen dite. Oh my god! Ez bali mazazte Tetris-zaleak lasai. Ni joku hau ezagutu aurretikan ez daren nintzen Tetris-zalea. Osa, iruditzen zian joku bat, nere burua, nere burua esplotatu iten zen Tetrisia jolasten. Zure Tetrisa egiten izan bitartean, bale? Zure pantallita hoi kubitoz estaltzen eta desestaltzen zoazen bitartean, altzu aukeratu pertsona bat zure etxai izangoena, altzu partidan zehar aldatzen jun, bale? Zuk ezabatzituzun kubito fila horiek jungo dia zure etxaian pantailara. Ulertzen zute eske oso gaizken ez esplikatzen jokua. Oain, bilatuko ditu 89 pertsona. Bitu, horra azten dira azaltzen denak. Bale, oain guk alkoegu aukeratu zein izango den gure etxaia. Ai, ama! Eske nagotzen! Nagotzen! Jai! Bale. Eta aldia gorde. Neure burua positibon, bilakatu nahi dut positibon. Neure burua positibon, bilakatu nahi dut positibon. Positibon, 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 positibon. Pentsatu nahi dut positibon, standa egingo dut positibon. Pentsatu nahi dut positibon, standa egingo dut positibon. Positibon, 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 positibon. A ber, iruzkinetan, apostua, ze postutan pentsatzen zute geratuko nahi zela partida ontan.
pentsatu nahi dut positibon, standa egingo dut positibon, pentsatu nahi dut positibon, standa egingo dut positibon, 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 positibon.